Atxaldeon, guztioi, ongi etorri. Dakizuten moduan, hau da itzaldi, bueno, Miguel Aramburu historialari elkarteak antolatu duen itzaldi sortaren hirugarren itzaldia. Eta gaur dakago gurekin Xabier Alberdi Lonbide, 17. mendeko erregen kontrabandistei buruz hitz egiteko. Bea historian doktorea da, 2006an lortu zuen tituloa itsasgintza eta itsas ekonomiaren inguruko tesi batekin, cum laude emaitzarekin, noski. Eta esan dezakegu bera dela gaur egun Gipuzkoa mailan itsas ekonomian adituena edo adituenetariko bat. Bea bukatu zuen bere tesila, baina jarraitu du edo egon da ikertzen horren inguruan. Eta gainea, ez bakarrik artxibo lanetan, ze gaur egun ere aritzen da adibidez arkeologian eta itsas patrimonioaren kudeaketan eta gizarteratzean. Beraz, bi edo hiru alderdi horiek ditu eta noski hori nahiko aberasgarria da beak aurkeztuko digun emaitzetan. Berez behare taldean aritzen da lanean gaur egun, zehazten zerbitzu kulturalak enpresa batean aritzen da edo izen horrekin. Eta gaur egun kudeatu dituzte adibidez Getariako Zarautz Jauregiko proiektua eta beste proiektu. Gaur egun aitzen dira zundaketak egiten eta gizarteratze proiektuak egiten, baina noizian ben ere bueltatzen da bere sorburura eta historia dokumentalera ere bueltatzen da. Eta gaur egun itzeingo digu, esan dudan moduan, 17. mendeko Espainiako erregearen kontrabandistei buruz. Beraz, hitza ematen diot, aldez aurretik, eskerrak emanez, Miguel Aramburu elkartetik, gure gonbita hartu duelako eta hemen daukagulako. Eskerrik asko zuri, Alvaro, zure hitza batikan. Eta eskerrik asko baitare gaurrunea bildu zaten guzti joi, alako egualdi harrakin, ez du gogo hondik ematen hola zokuen sartzeko, baina, bueno, guztia interes pixkat pizten dutela gure itxas historian gai abek eta nipozak. Eta, bueno, hasiko geha, titulua beha, o izenburua beha, itzaldien izenburua beha, ikuste zue, nahiko gauza kontraesan bat dakala, ez? Erregiaren kontrabandistak. Zergatikan, azkenian, kontrabando hitzan, esan nahi begiratzen balin bat jau, hitz horrek bi esan nahi ditu normalian, batetikan, galazita, hau da, erregiak, estatu batek galazi ditun gai batzuekin merkataritzan aritzia, adibide bateako, Espainia eta Frantzia elkarren artean gerra garaitan, errege bakoitzak galazi egiten du etzaiaren herrialdeko merkatal produktuak erostia. Hori batetik. Bestetik, baitare kontrabando hitza deitze jau, aduanetako zergak ordaindu gabe produktuak komerziatziari. Naiz da, produktu horiek legezkuak izan, zergarik ordaintzen ez duten momentuan, legez kanpoko bihurtzen dira, eta horre ire deitze zaio kontrabandua. Konturatzen bazeazte, bi kasutan, estatua, erregia da, galazpen horiek eta zerga horiek ezartzen dituna. Orduan, nola leiteke, ez? Erregiaren kontrabandistez hitz egiten jarduti hemen. Erantzun horre pixkanaka
emango jau, galdera horrei barkatu erantzuna pixkanaka emango jau, itzaldia aurra dihuala, baina aurren aurreneko gauza nik aldarrekatu nahi gonukena, eta zue pixa hola garbi izan dezazuten da, ba, legezko merkataritzen artian eta legezkanpoko merkataritzen artian, hau da, kontrabanduan artian, egitea esan da, mugak ezartzia ez dela bate erresa. Eta batez ere, garai haietan. Gaur egunean, ba, bueno, ba, asko ze ba, definituo ditugu azkenian gauzak, baina garai hartan estatua behare, estatuak zitun eskumenak, eta abar, ba, ez zeuden gaur egunean bezain definituak, eta orduan horren ondorioz, ba, noski kontrabandua zer dan eta zer ez daan, ba, ez zegoen hain definitua. Eta, ba, bueno, normalian kontrabanduan arituko dianak, kontrabanduan, bueno, dokumentazioan, ba, hainbat kontrabandista topatu ditut nik, eta ikustea, ba, bueno, kontrabandista horiek, normalian, bueno, legezko merkataritzen jarrutean, merkatarik garrantzitsuenak beak dia. Hau da, eta Donostira begiratuz, adibidez, Donostirian gabe, amazpigarren mendeko, bueno, porturi garrantzitsuenak Gipuzkoakoa, garai hartan, eta bertan zeuden merkatari nagusienak, zian baita ere kontrabandista nagusienak. Danak ez du esan nahi, merkatari danak kontrabandista zian ez du esan nahi, baina bai kontrabandista danak merkatariak zian. Orduan, muga hori ez da oso garbila. Zer gati baitare? Bueno, esan dugu, estatua ez da oso definitua. Baina bestetikan, garai hartako harreman politikoak, estatuen arteko harreman politikoak, batez ere gerran oinarritzen dira. Eta, bueno, ez dakit hor, Geoffrey Parkerrek uste kalkuloa datazula, amazpigar mendian zenbat urte izan zian pakezko urtiak, ez dakit, zenbat zian, 20 urte, o gainuntzeko guztiak, gerra urtiak izan zian. Orduan, orokorrian eta normalian estatuak behan artian gerran jarruteia, eta gainea horrek bi ondorio ekartzen ditu, bat, ba, bueno, gaur pakia bihar gerra, gaur legala bihar legezkanpokua. Ez, ni gindet zea bat, kontrato bat atzerriko merkatari batekin ba, gai batzuek unai ekartzeko, eta zer da, eta horrengo egunean gerra hasi da, eta orduan gai horiek legezkanpokua dira. Ez? Eta bestetikan, pentsatuko zuen bezala, eta izenak behak esate duten bezala, adibidez, 30 urteko gerra, o Holandezen 80 urteko gerra, hau da, gerrak ez dira, ba, bueno, hemen, gure gerra zibilak 3 urte irauntzitun, 3 urte gerrak izan zian, baina, bueno, kontuak eta 30 urte, 80 urte, 40 urte, hau da, benetan, iraupen oso luzeko gerrak dira, eta horrek azkenian, ba, bueno, ba, eragiteguna da, ba, legez inezindana, legez kanpo inber. Bestetikan, eta ja pixkanak gauzen gure lurraldea gerturatzea, gure lurraldiak, Gipuzkoa, Bizkaia, Lapurdi, horietaz itzen godeu, zergatik kostaldeko lurraldiak dialako, bueno, autogobernu maila garrantzitsu bat daukate, ben legedi propio bat daukate, ben erakunde politiko legezko eta abar propioak dituzte, eta horrek ze albidetuko du? Ba, albidetuko du, estatuan orokorrian ezartzen dian legiak hemen nola baiteko mugaketa bat pasaber dutela. Alegia, ez dialege berdinak. Eta aduan haidago kejonez, ez geha kejo sakonduko horta, baina aduan haidago kejonez, adibidez, bueno, Gipuzkoako itxasbastarrian, etze hona aduanarik. Bertako foruak, bertako legedi propiluak baimentzen zun atzerritik edozein produktu, edozein ekoizpen
Gipuzkoara ekartzia. Nun zauden aduanak? Bueno, aduanak zeuden ba, Gipuzkoa eta barnealdeko beste lurralden artean. Hau da, Gipuzkoa eta Araba artean, Gipuzkoa eta Nafarroa artean. Orduan, zer gertatzea? Ekartze deu atzerretik produktu bat, ez du ordaintzen aduana zergarik Gipuzkoan sartzeko, Donostian sartzeko, baina Donostitik Gasteizera eramateko, bai. O Donostitik Iruñara eramateko, bai. Orduan, bueno, garai harteko biriak eta mendileak eta ere, ba, bueno, ba, etzian gaur egunekuak, eta, bueno, ba, ba, Sanadrian etik eman berrian, o Arlabandik eman, o Salinastik eman berrian, ba, bueno, beste mendibide batetik eman, aduana hori baztertu eta pasaziteken ordaindu gabe. Aduanatako zerga horiek ordaindu gabe. Orduan, ze gertatzea, ba, benetan Euskal Herria zala kontrabanduan garapeneako leku oso aproposa. Ez? Ba, esan ditugun arrazio horiek. Hemen ez dut bildu, baino gainetik kontuan izaten badeu, nun kokatuta gaude zen, hau da, eremu benetan estrategiko batian, ez dut abitu jarri, bai, ara, urrungo zean zegoen, ez, ba, lurralde benetan estrategiko bat da, Euskal Herri osua, eta Gipuzkoa dago gehionez, ba, guandik gehio, zergatik, ba, bueno, kontinentia eta penintzulan arteko hortxe mugan daude kokatuak, bestetik an, orografiei dago gehionez, Santander aldea juten bagea, Santandertik hegoaldea juteko mendileak asko zehundila guadia, hemen berriz estia hain altuak, hau da, mendi portu horiego, mendi pasabide horiego askoze xamurraguak dira, eta baitare kostaldia benetan egokilea da itxas jardueren garapeneako. Adibidez, Gipuzkoan bertan, ba genitun portu benetan, portu natural oso egokileak. Eta pentsatzen hasi bestik ez dakau, adibidez, Paseko portua, adibidez, Donostian, Kontxako portua, adibidez, Getarian, Getariko Malkorbeko baiako portua. Hau da, benetan, ba, portu zare oso, ere mutxikilean, portu zare oso egokila merkataritzarako. Orduan, hone guztileak, albidetuko du, ba, erdiaroa eskeroztik, ba, Euskal Lurraldiak nolabait espezializatuko diala, ba, hori imperio, bueno, guen imperio ez da, baina Gaztelako erreinuaren eta Europako gainuntzeko estatu edo erreinuen arteko merkataritza hortan. Eta mazazpigarren mendea gertuatze gehala, bueno, ba, garbi esan dezakeu batetik gani, Espainiar imperioaren eta Europako gainuntzeko estatuen arteko harreman, merkataritza harremanan harremanetako gune garrantzitsutako bat izangoa hain zuzen Euskal Herria. Eta, bueno, Gipuzkoa eta Bizkaia kostaldeko lurraldez aidean ez. Eta, bueno, hemen aitatu ditut, lehen esan ditutenak, ba, bueno, bi estaturen arteko mugan egotiak beak ere, ba, bueno, ba, nolabait albidetzen du ba, harreman hori. Adibidez, goazen Hondarribira. Hondarribian Bidasoa ibaia bi estaturen arteko muga. Alde batian eta bestian badute gainea kulturako mun bat eta badituzte gainea eguneroko harreman batzuek. Harremanak benetan gaur egunetik begiratuta oso aldrebesak irudituko zitzaizkiguke, zergatikan ba estatuen arteko politikan bezala pertsonak ebean artean gaur tiroka eta bihar salerosketan jarrote zialako. Eta Hondarribiko dokumentazioa begiratu besteik ez dakau, ba, Hendaia eta Hondarribi alkarrei kanoikadak botatzen nahi dian bitartian, behobian haidia salerosten, ba, inungo arazi gabe. Eta orduan, ba, bueno, ba, gaurko ikuspuntutikan, ba, dia egoera oso kontrajarriak, baina garai hartan, ba, normala zan. Eta gaina, helikoteroik etzeon, eta etzeon lantxa rapidaik, eta etzeon kotxian poliziaik eta todoterrenoik eta olako kontuik, eta orduan, ba, Hondarribiko gaztelutikan ikusi ezke hori, ba, behobian aidiala legezkampo han sako batzuek batetik bestea pasatzen, ara iristeako, ba,
ba pentsatu leikezu, ez? Paseitue, pasaberdian dana. Ordan ba, hori da baita ere egoera, ez? Ba ezintasun bat, baita ere ba kontrol hori iteko, eh? Eta esan deuna autogobernua gabuna aitatu deu, ez? Batetik an legedi propio bat eta zerga salbuespen mordo bat, ba bueno, ba azkenian benetan leku egokia merkataritzarako eta legezkanpoko merkataritzarako. Baino gehatu gaitezen batez ere bitartekaritzagin. Zergatikan, ba, askotan historia indegunok, historia ikertu degunok eta historia zidatzi degunok, ba, gutxietzi indegu bitartekaritza. Bitartekaritza da, azkenian, ba, kastellanos faktores eta enkomenderos eta holako hitzakin deitzen ditugun merkatari horiek. Hau da, behen kontura merkataritza egiten ez dutenak, besteen kontura egiten dutenak. Hau da, ba, adibidez, Amsterdameko merkatari baten agindutara, hemen Donostiko portuan lania nahi dan merkatari bat, edo Burgosko merkatari baten agindutara, ba, Donostian lan egiten nahi dan merkatari bat. Bitartekaritza hortan. Ta badirudi askotan emateu, ba, bitartekaritza hori, ba, ez dakala parteko garrantzik, iniziatiba osua, ba, dagokiola, ba, Amsterdango merkatariari o Burgosko merkatariari, baina gauzak ez dira hain erresiak izaten da ez dira hain simpliak, ez? Zergatikan, ba, azkenian, bai Burgosko merkatari horrek eta bai Amsterdango merkatariak bihar eskuak ditulako, hain zuzen, bitartekari horiek. Eta bitartekariak bere esanei osuakin, hau da, legedi berezi bat duten bitartekariak, zerga salbuespen bat duten bitartekariak, hau da, egoera berezi batian bizidian bitartekariak. Eta bitartekaritza hori, benetan funtsezkoa izango da baitare, ba, Euskal Lurraldiak mendez-mende nazioarteko merkataritza sare, merkataritza bide nagusietan parte hartzen jarraitzeko. Eta hori oso-oso garrantzitsua da, eta ikusiko dugu azkenian kontrabanduakin lotura haundila dakala. 16. mendetik hasiko gea pixka gauzak kokatzen hasteko. 16. mende bukaera alde hortan, azken hamarkadetan, ze Gipuzkoako itsas merkatariek, armadoriek, eta bar, ze itsas harreman desarrollatzen dituzte. Bueno, batetik garapen osuan dago itsasoz handiko arrantza, hau da, ozeanoan bestaldian egiten dian arrantzak, ternuan, egiten dan arrantzak, garapen benetan haundila ezagutzen izan garai hortan. Bestetikan, badakizute, Amerika aurkituta ondorenean, ondorenengo hamarkadetan, nola koroak Amerikakin merkataritza iteko eskubide hori monopolizatu ingo du eta zentralizatuko du Sevillan. Orduan, legez Amerikakin merkataritza iteko portu habilitatu bakarra edo baimendu bakarra Sevilla da. Beste inorrek ez zuen baimenik Amerikakin merkataritzan aritzeko. Horrek ze ekarriko du, mundu guztiko merkatariak saiatuko jala Sevillan muturra sartzen, eta noski euskaldunak, bai. Eta gaina euskaldunak beak dituzten aitatu ditugun lege berezitasun horiegatikan, nolabait lortuko dute gainea egoera privilegiatu bat Sevillako eta Ameriketako merkataritza hortan. Karrera de Indias edo Indietako itxas bide hortan. Eta hain zuzen, badakigu euskaldunak banatuko diala Ameriketako hiri nagusietan, hau da, merkatal gune nagusietan banatuko dira, eta sortuko dute benetako harreman, merkatal harreman sare bat. Benetan, harreman sare hauek sekulako indarra hartuaz jungo dira, denbo aurrera dihuala geota indar gehiago hartuko dute. Zergatikan, nola bait, hauek albidetzen dutelako
harremana, harreman merkatal harremana, pertsonen arteko harremanan arabera antolatzen da. Ez da gaur egunean antolatzen dian bezala gauzak, ez? Ba, estatu bate beste batekin bere merkatal hitzarmenak sinatzen ditu, eta orduan estatu bakoitzeko enpresak ba, saiatzen dira batean da bestian edatzen, eta enpresak antolatzen dituzte ba, negozio sariak esango ginuke. Garai hontan pertsonak dira azkenean kokatzen dianak, eta pertsonak dituzte behan artean harremanak. Eta bueno, euskaldunek sortuko dute oso oso sare garrantzitsu bat. Eta bueno, aitatu ingo dut baitare, hain zuzen euskaldun izatiak baditu bentaja batzuek, imperio handi horren barruan. Zergatik? Bueno, batetik esan deu, baituztela privilegio batzuek, baituztela legezko berezitasun batzuek, adibidez, danak nobliak konsideratzen dira diala, batetik, bestetik, zerga salbuespen batzuek dituzte, hau da, ezin zaizkile zerga batzuek ipini, beste ipintzia da bezena, eta horrez gain, hizkuntza gutxitu bat, kultura gutxitu bat izatiak, sekulako bentajak eragiten ditu besteen onduan. Eta konturatzen bazen, ezte, Europako historian, normalian, merkataritzan nagusi izan dianak, izan dira beti eremu gutxituko kultur herri edo kultur taldetako pertsonak. Adibidez, judiluak, adibidez, armeniluak, eta adibidez, euskaldunak. Europa guztian edatuta daude, Amerika guztian edatuta daude, saria gozatzen dituzte, badute ben hizkuntza propio bat, badute ben kultura propio bat, besteek ez daukatena. Eta horrek nolabait sortzen ditu behan arteko harremanak, harreman horiek indartzia bideratzen du, kultura bereko pertsonak topatziaku, gaur egun guandigan jutegean ean, nunbaite haula bidaien bat iten deunean, da euskaldunen bat topatze deunean, hombre, kaixo, eta ba, naiz da ezagutu ez, segituan kultur berdina eukitziak, ba, eramate gaitu harreman bat izatea. Ba, imaginatu guen dela 400 urte. Eta horrek suposatzen du baitare negoziatzeko garaian, tratuak egiteko garaian, nik beste guztiak esaten duten guztiak ulertu egiten dut, eta ni nahi baldin badet, ez dute ezer ulertuko. Itzengoet bakarrikan, zuekin. Hainbeste, eta beste inorrek ez du ulertuko. Orduan, benetako bentajak dira. Orduan, horrek guztiak albidetuko du, ba, sare horien edapena eta indarra. Gutxi gora bera indizuteten den marrazkitxoa, ba, garri hartako merkataritza harremanak biltzen dituna. Gipuzkoa jarri eterbilean, hemen Indiak, Ameriketako Espainiaren koloniak, goian Ternua, goian bestaldian Ipar-Europako estatu goiek, eta hemen Azpilea, Gipuzkoa Azpilean jarri eterbilean, penintzularen barnealdea. Eta horrek uste dugu, gutxi gara bera, ba, ze produkto batek ibestea etortzen dian, daia material, ba, Ternuatik, bale, burina, bale zagina, hartzen da. Bale zagin hori Gipuzkoatik burniliakin eta Europatik ekarretako produktuekin batea penintzula barnean da bihaltzen da. Penintzula barnealdetik batez ere artilea hartzen da. Artilea hori Ipar Europara eramaten da. Handikan eskulantiliak, lehen garia, koloniar, ekoizpenak eta ontzigintzarako produkto, adibidez maztak, ekartzen dira, obrrea, ekartzen da, Gipuzkoara, Gipuzkoan itxasontziak ere egitzen dira Indietako karreran erabiliko dianak, eta baitaren burdina, eta eskulanki honek, eta bat, bilatuko dira Gipuzkoatik, legez zebilatik barrena, eta legez kanpo, gero Gipuzko dut nola. Eta, bueno, Indietatik azkenian badakigu zer etortzen lan bueltan ez, etortzen dira, batetik gan, kolonian ekoizpunak, katagua, tabatua, eta noski zilarra garaiotako ekonomiaren jangarri nagusiena. Garaiotako ekonomia guztiak zilarra
eta urri, urre patroi hortan apoiatzen dira. Ez da gaur egunean bezala, bagun papelesko dirua, gaur egunean ordena horre bateko nukleo batzuek zaten diru dakau, eta horrek inkonformatzen, ez gara hartan, zila. Eta horrek alimentatzen du munduko ekonomia guztia. Eta konturatzen bat zehazte, esan deu, Gipuzkoara daudela Indietako merkataritza sare horietan zabalduta, eta sare horiek berdinak dira izuzen zilar hori honea ekarretzen dutela. Hortikan, jena ziko zehazte konturatzen, benetan, bere garrantzia badakala bitartekaritza lan horrek. Noiz izangoa bitartekaritza, legezko bitartekaritza horren oparo aldia? Gutxi gora bera, 1584, 1625 bitarte hortan. Garai oso gatazkatzua da, badakizute, hain zuzen 80. Hamarkada hortan, eta Felipe Bigarrenaren imperio hori mundu guztian aurka aida gerran, Holandaren aurka, Ingelesen aurka, Frantziaren aurka, mundua gerran. Hori da egoera, horrek bere eraginak izango ditu, hemen Gipuzkoako hainbat jardueretan, batez ere adibidez Ternuako itxas arrantza horietan, itxasontzi asko erregiak hartuko ditu gerrarako, eta arazuek izango dituzte, baino bestalde batetik, bitartekaritzari da okion, ez? Gipuzkoako merkatarien garai oparotzuena hausen da. Gipuzkoakoak bertakoak, eta Gipuzkoan bertan, atzerritik, orduko Europako bazter guztitatik, honea bizitzea etorriko dian merkatarien zako. Donostia garai hartan zen kontinente txiki bat. Alemanak, frantziarrak, inglesak, Flandriar holandesak, askotan garbi ez da, Espainiako autoridadiak Flandriarrak konsideratzen dituzte denak, guandikan Holanda, Espainiaren aurka gerra nahi da bere buru jabetza lortzeko, orduan Espainian zago dira las provinzia rebeldes, de Flandes. Baina behak behen burua dute, beste estatu bateko kide. Orduan, horrek behak, baitare, nolabait, sortuko du kontrabandoako aukera. Ze gertatzen nahi da garai hontan? Garai hontan gertatzen nahi da, hain zuzen, Holandaren igoera ikaragarria urtea betan gertatzen nahi da. Bi urtuko da garai hortan munduko itxaspotentzi garrantzitzuena, bi urtuko da. Espainian aurka gerra nahi da, horraia gerra famatu horiek, Flandesko gerra famatu horiek, enkistatuta, gerra hori enkistatu iten da, inorek ez daga gaitasunik etzaila garaitzeko, eta hortxe urtia junda urtia etorri, hor jarraitzen dute gerra hortan, eta bitartian Holanda, itxas merkataritza hortan, sekulako gorakada izango du, eta lortuko du Europako manufaktura edo ekoizpen garrantzitzuenen merkataritza eta baitare lehen gai edo materia prima askoren merkataritza kontrolatzia. Adibidez, lehen txio egitatu deu nola ekartzen zian Europatikan itxasontziak ere egitzeko piezak. Batez ere pieza horiek Baltikotik ekartzen zian, baina Baltikotik honea etzian zuzenien iristen, merkataritza hori Holandesek kontrolatzen zuten. Orduan, bitu ze egoera xelebria. Espainiako erregiak zinarra ekartzeko eta Holandesen aurka gerra egiteko zinarra bihar du soldatuei soldata ordaintzeko, Ameriketatik zinarra ekartzeko itxasontzia berditu. Itxasontziak Euskal Herrian ere ikitzen ditzian, egin handi batean. Itxasontzi horiek behar zituzten mastak eta behar zituzten brea eta behar zituzten soka guztia jarziak eta bar, Holandesak ekartzen dituzte, hau da, etzaiak ekartzen ditu, eta Holanda, hain zuzen, aida Gipuzkoarrei ekoizpen horiek saltzen, Gipuzkoarrek itxasontziak eraiki ditzaten,
eta itxasontzi horiekin sinarra ekarri dezaten, eta sinar horrekin gudariak ordaindu ditzaten, eta gudari horiekin ben aurka gerra egin dezaten. Eta alderantziz. Espainia, aida, holandesei, sinarra, sinarrez, ekoizpen horiek guztiak erosten, ben itxasontziak eraikitzeko, itxasontzi horiekin sinarra ekartzeko, gudariak ordaintzeko, eta haien kontra gerra egiten jarraitzeko. Ordan, konturatzen zehazte, ba azkenian erregearen kontrabandistak. Holanda gerran aidan bitartean handigan etortzen dian produktuak legez kanpokoak dira, baino estatuak behar eskuak ditu. Eta Holandak espainolen sinarra bihar eskua du baitare, ben itxasontzi flota handi hori eraikitzeko eta ben itxas potentzi hori ba mantentzeko. Orduan hor egoera hortan hor izango dute bentokia euskaldun bitartekari hauek. Adibidez, eta adibide bezala jarritut bi sare garrantzitsuenak, garai hortako bi merkataritza sare garrantzitsuenak, bat portugaldarrak osatua eta bestia holandar, flandiar hoiek osatua. Bueno, Portugalekin ze pasatzea, Portugal badakizute 1584an horretik jarri den 1584, bueno, Espainiak bere ganatu intzula. Orduan, sartu zen, Espainiako imperioan barruan. Eta horrekin batea, Portugalen bizizian judio merkatari, ja, marranos deitzen zioten gara hartan, judio merkatari horiek edatuko dira Espainiar imperio osoan eta Espainiar imperio horrek Europako lurraldetan ditun harremanak ditun lurraldeetan ere edatuko dira. Batez ere, Holandan, Frantzian, Inglaterran eta bar. Eta noski hemen. Eta Donostian bertan kokatuko dira, naiz da gure legedi famatu horrek esaten zuen, ba, odol garbikuak etzianak hemen ezintziala bizi, baina bueno, hauek marranuak izan arren, odol garbikuak ez izan arren, ba, Donostian eta Bilbon lasai harrian bizi zian, eta gainea bertako merkatari haundienen zirkuluan sartuko dira eta alkarrekin komertziatuko dute. Haben garrantziaren lekuko, adibidez, 1630an adibidez, sortzen da Alfonso Cardoso eta Martin Ladrón de Guevararen arteko konpainia. Alfonso Cardoso hau da judio portugaldar bat eta Martin Ladrón de Guevara bea Lizarrako, jatorriz Lizarrako esan, Estenjakoa. Eta ze gertatzen da urte hortan, bueno, hain zuzen, Holanda eta Espainian arteko gerra garai gogor bat gertatzen da momentu hortan, eta holandesek zuzenian ekarri ezin dituzten ekoizpenak portugaldarrek ekarriko dituzte, portugaldar judio hauek, Holandatik, eta hain zuzen, konpainia hau izango da erregiaren galeoiak prestatzeko biardian ontzi pieza guzti horiek ekartzeko konpainiarik nagusiena. Urte mordo batian, galeoien prestaketa konpainia honen esku egon zan. Hau da, hemen Gipuzkoan, okendotarrak, etxebestetarrak, nola dia beste usurbildarrak, bueno, berdin da, hainbeste ontzi gine famatu horiek, erregiantzako galeoiak eta erregiantzako itxasontziak eraikitzen dituzten, ontzigile famatu horiek, soroatarrak, beroiztarrak, donostiarrak, eta bar, horiek eraikitzen dituzten ontzi horietan, mastak eta sokak eta brea, eta bar, ba, hauek ekartzen dituzte. Hortikan, atea kontuak ze garrantzia duten sare hauek. Bigarren sare bat, adibidez, holandar, flandiar sare horiek. Hemen segertatzea, 1609an, 1565 eskeroztik gerran jardun ondoren, bai Espainiako tropak eta bai Holandako tropak zeuden deskantzo baten biharrian, eta orduan 12 urteako sueten bat sinatu zuten. 12 urtetako zueten hortan, 1609-tik
1921 arte irauntzun epe hortan, ba, holandiar, flandriar merkatari hauen sariak legez, esarriko dira, portugaldarren biharri gabe, esarriko dira, ba, hemen, Gipuzkoan, eta, bueno, ba, merkatalgune garrantzitzu guztitan. Eta noski, Donostian adibidez, baditugu, ba, Giraldo de Belluc eta Teodoro Grunegen izeneko merkatari batzuek, eta beste hainbaten artean, eh? Eta hauek adibidez, konturatu zaitezten ze garrantzia duten jende hauek, bueno, sinatuko dute 1919an erregiakin kontrata bat kobria ekartzeko. Hau da, erregiak txamponak iteko kobria bertzun, Espainian kobrerik etzion, atzerretik ekarri bihartzan, eta materia prima hori, hau da, lehen gai horren kontrola holandesek zeukaten. Orduan, bueno, zueten indarrian dau, legezko merkataritza da, eta kontrata bat firmatzen dute, 500 kintal ekartzeko. Bitu ze dirutza bale dio zitun, 500 kintal horiek, 186.000 da 500 zinarrezko herrial, kintal horiek ekartzeko. Zer gertatzea, bai Giraldo de Belluc eta bai Teodoro Grunegen, ba, urte hortan bertan aurreko urtean, kontrabandoko roño batzutan harrapatu zituzten. Tela kontrabandua diala, destiala, legezkoak etzian gauzak ekarri zituztela, eta, hau da, kontrabandoan zebiltzan jendia zan, eta erregiak ez da gainungo arazorik, behagin kontrata hori firmatzeko. Gainea, denuntzi bat egon zan, eta harrapatu zituzten, 1.600.000 herrial baino gehiago ateatzen. Hau da, abegazken iantzian tapadera modukuak. Ez? Norbaitek denuntziatzen bazitun, ateatzen zuten papela, ez, nik erregiak firmatutako kontrata badaukat, eta horren barruan hain naiz hemen salerosketa honetan, guain, zenbat ateatzen zuten da zenbat ekartzen zuten. Beste kaso oso interesgarri bat, 1921 Christian Belpurten, ez da ginola irakurrikoan, eta Donostiko Juanes de Guerra, bertako merkatariak, eta Gasteizko zenbat merkatarik sinatzen dute beste kontrata bat estatuagin, oraingo honetan 10.000 kintal ekartzeko. Dirutan, zian, 2.740.000 zinarrezko herrial. Hau da, un potosi. Garaian esango zuten bezala. Ba, ikaragarrikei bat. Kontrata hau etzan gauzatu legez, zergatikan? Ba, hain zuzen, firmatu zuten kontrata, eta ben egin biharra egiten asteaz joaztela, hain zuzen bukatu zen zuetena, gerra zizan berriz Holanda eta Espainiaren imperioen artean, eta ba, kontrata hori gehiatu zen aidean. Baina konturatzen bazen azte, eta igual entzutia izango dezute, holandesek garaiontan omen gerra ekonomikoa egin omen zuten imperio espainiolaren aurka, ez dakiten entzun dezuten, ba, hain zuzen, espainiar merkatuak ba, bete zituztela zinarrezko txampon faltzuz. Zertarako inflazio bat sortzeko. Ba, presioen gorakada ikaragarri bat sortzeko, eta horrek etzaian ekonomia desestabilizatzeko, eta nola bait, ba, gerra ekonomikoa. Ba, naziek Bigarren Gerra Mundialean entzuten gauza berdina, ba, libra esterlinak zehatu zituztela, falsifikatu zituztela, ba, gauza berdina. Baina konturatzen bat zehazte, bai, faltzuak dira txampon horiek, hain zuzen, erregiaren kontrol kanpoz egin dialako. Baina txampon horiek, penintzulan, sartu zian, treguaren aurretik ezarreta zauden harreman bidiak erabiliaz. Hau da, legez edo legez kanpo. Zer gertatzea, momentu batzutan erregiari ondo etortze zaio, legez kanpo galeoi entzako zeak ekartzia, mastak ekartzia, baino beste batzutan ez hain ondo txampon faltzuak ekartzen dituzten ean. Orduan, hor dago, ez? Hor dago, lehen esan deun, nun dago muga. Beste kaso interesante bat. 1929, gerra nagusi, eta Donostiko bi merkatari,
potentia gainea, adibidez Francisco Beroiz oso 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 merkatari nagusi jenetako bat da. Merkatari, ontzigile, armadore, bueno, kortzario, hori da, holandesei egurra ematen, da aldiberian behakin merkataritza lanetan. Bueno, honek eta Miguel Erasok Gilles Vermolensekin sinatuko dute kontratu bat, hain zuzen, atzerritik, nordakin undik, kainoiak ekartzeko. Bitu zazute, ze gauza harrigarria. Ba, hau izango litzake, bigarren mundu gerran, ba, Inglaterrako Spitfire abioiak ere ikitze zituen Rolls-Royce enpresa, ba, alemanei abioiak saltzen jardun bazin, ba, bazan bezala. Ez? Ez geha egitzeiten nahi lehen gai batez, hain egitzeiten kainoiak. Sinatzen dituzte kontratak kainoiak ekartzeko, hau da, armamentua. Etzaia armatzeko kontratak. Eta, bueno, kasu honetan, kontrata horretan ekartzen dituzte 48 pieza, 48 burdin kolatuzko, burdin urtuzko kainoiak, hain zuzen, Portugalgo koroaren za. Portugalgo koroa, gale hortan, guandigan, Espainiar imperioan barruan dago. Baina badakizute, bere merkatalsariaren kontrola Lisboatikan egiten zala, eta hor, sare hortarako, ere, erosten dituzte, zea horiek, kainoi horiek. Esan bezala, gerra nauzi eta urte gogorrak hasiko dira, hain zuzen, gerra hori nagusitzen dijugala. Esan deu nola 1921, Espainia eta Holandan arteko zueten hori amaitu egiten dela, handik urte gutxira, mala urtera, 1945, Frantzia eta Espainian arteko gerra piztuko da, eta honek benetan eragin zuzene izango du Euskal Herrian. Zergatik, ba, hasierak, gerra honen hasierako burrukaleku bat, hain zuzen Euskal Herria izango dalako, 1936, hemengoak junta Donibale Lohizun sakeatuko dute, geho Frantziar ejertzituak Hondarribia setiatuko du, Frantziar flotak Getarian Espainiarrena ondoratuko du, hau da, txikizioak nun nahi, gerratiak nun nahi, eta konturatu zaitezte Hondarribia setiatzen nahi dian bitartian, frantzes ejertzito horrek txikitu eta arpilatu zitula Pasaia, Errentelia, Oiartzun, Bera, hau da, inguru guztia. Eta, bueno, Pasaia aitatu dugu, hain zuzen, Gipuzkoako bihotz ekonomikoa, ba, merkataria guztian itxasontziak eta antolatze zian portu hori, gara hartan Donostian asana. Bueno, hori dana gertatzen nahi da. Eta, handi pixkatea baitare gertatuko da, 1940-an, ba, Portugaldarrak altzako dira Espainiar menderapenaren aurka, eta hasiko da, independentziako guda, Espainia eta Portugalen artean, ba, hogeita gaurtietan iraungo duna. Horrek ze suposatzen du, ba, merkataritza sariak, ba, holandesenak etenda daude, portugaldarrenak ere etenitedia, Gipuzkoa gerratez josita, eta honek guztiak ekarriko du baitare bitartekaritza lan hori Gipuzkoatik igezi ingo dela eta pasako da Bilbora. Zergatik, ba, ez talako leku segurua. Donostia da Hondarribia ez dia leku seguruak, ba, hortxe gerrate hortan, ba, egoeraz da oso, ba, ona. Eta orduan Bilbok hartuko du nolabait tokia. Hori izango da, hain zuzen, korsarioen urteerik oparoenako jek izango dira, garai hori. Hau da, beste zerrezta gau iteko, itxasontzia dazkau, armak dazkau, eta gaina azarre gaude, ba, venga, egurra partitzea munduan zehar, eta izango dira, ba, bueno, urteik oparotzuenak, Gipuzkoar korsarioen urteik oparotzuenak, hau egin izango dira. Hau da, 17. mende krisis, hori entzuko zuten, 17. mendeko krisis, ha, bueno, urte batzutan gertatu bazan, abetan. Gertatu zen krisi famatu hori. Ba, justu, ba, hamarka da hontan. Ba, hasi 1945, Westfaliako hitzarmena sinatu bitarte hortan. Hamarka da bat edo iraungo du egoera honek. Baina ikusiko dezute, ba, belaxe hasiko diala, ba, Gipuzkoako merkatariak eta bar, konponbide bila. Eta ze konponbide bilatuko dute. Ba, bueno, lehenu aitatu dugu, bidazuan bestaldian, saldabe, ba, gure
hizkuntza bea hitz egite duten beste horiek, Lapurdiko jende hori, saldao ba, bueno, ba, beakin indezagun hitzarmena, eta hasi gaitezen portugaldarrekin ezin dugu, holandesekin ezin dugu, bueno, ba, zergatik ez. Eta berreskuratuko, bueno, aurrena lortuko dute, bitu ze gauza kuriosu, Espainia eta Frantzia gerra nahi dia, orduan, jungo dia erregiana, merkatariak, diputazioak, bueno, osea, batzarra nagusiak bialduko du bere ordezkaria zehara, gortera, erregiai eskatzea, ba, hain zuzen, baimena Lapurdikin merkataritzan aritzeko. Esanaz, ba, Gipuzkoa, ba, lurralde oso pobria dala, jangarrik ez da hola, jateko produktu guztiak handik ekarri berdiala, itxasontziak prestatzeko maztak eta bar, ba, baitare, ba, nun baitetik ekarri behar diala, eta, bueno, ba, abei, Lapurdikoa erosi berko zeizkioela, eta bar, eta holan kabarregiak esaten du, ostras, ba, gilean, ba, sinatu berko deu. Bestela kale hori gabe gehatuko naiz, sinarri gabe gehatuko naiz, troparik gabe gehatuko naiz, da urte honek beste, gerra honek beste berrogoi urte iraun berrian, ba, igual urte betian bugatu ingoa. Eta orduan, ba, bueno, ba, ematen du baimen hori, eta azten da, ja, merkataritza hori bilen artean. Eta arazo batzue bat dituzte, eta, bueno, ba, arazo jen nola bai konpontzeko, errekuperatuko dute mende bat baino gehiago inoiz sinatu ezala basan, mende bat edo sinatu ezala konbertza, tratado de konbertza delako bat, errekuperatuko dute eta sinatuko dute. Zer da tratatua? Bueno, dira tratatu batzuek egoaldeko eta iparaldeko lurraldiak alkarrekin sinatuko dituztenak, behen erregiak alkarren aurka gerran aidian garaitan, ba beak pakez, ba merkataritzan aritzeko. Hori da, tratado de konbertza eta firmatuko dute, sinatuko dute, 1653an, orduan. Ba, ikusten dezute absolutismoa eta errege absolutua eta Luis XIV-aren frontera naturalak eta kontu hori guztiak zertan gehatzen dian, ez? Hau, tratatu hau, onartuko dute, bai, Espainiako Felipe IV-arenak eta bai, Frantziako Luis XIV-arenak garrai hortan umeko iskor bazan, baina, bueno, bere gorteko erabakileak hartzen ditunak. Hain zuzen, Masarino esan orduan, ez? Bai. Hori da egoera. Eta egoera hori ezin dute gehiago luzatu ez holandesek eta ez espainiarrek. Ba, etendula hori. Eta azkenian, ba, bueno, ba, hornek ekarriko du, hau izango da arrazoitako bat, hain zuzen, Westfaliako tratatuak sinatu hasiko dituen arrazoitako bat. Badakizute Westfaliako tratado de Westfaliako tratatua esaten da, baina tratatu pila bat izan zian, bake mordo bat izan zian, da horietako bat Munsterrekoa sinatu zuten Espainiak eta Holandak. Espainiak Holandaren buru jabetza behingo onartu zuen, 80 urteko guda baten ondoren, eta bueno, sinatu zuten eskioztikan, ba, lagun naturalak bilakatu zian, Holandarrak eta Espainiarrak, ba, azkenian elkarren biharra zutelako. Eta gertatuko da inzuzen holandez merkatari horien edapen bat. Eta horiek egingo duten edapena izango da portugaldar marranoen, portugaldar judio horien sareak aprobetxatuaz. Orduan, konturatzez ezte beti danak interes berdinen zerbitzura dauden bitartekariak diala. Horren lekuko, 1655 taldea, Westfaliako tratatu hori, Munsterreko pake hori sinatuta urte gutxira, holandarrek Espainian zituzten merkataritza sare guztien erdila baino gehiago, Bilbo eta Donostian zeuden. Horrek esan nahi du, merkataritza, Espainia eta Holandan arteko merkataritzaren erdila baino gehiago Euskal Herretik egiten zala. Hemendikan sartzen zian, Europatikan datozen ekoizpenak, Europatikan datozen produktuak, eta hemendikan bialtzen dira, zilarra eta Ameriketatik eta barrek hartzen dian beste, hainbat produktu. Eta horrekin batea, kontrabandua. Lehenu aitatu dugu, askotan kontrata legezko horiek ziala, nola baiteko tapadera modukuak, legezkanpoko produktu horiek erosteko,
Eta horren lekuko, mendakazute dato bat, benetan esanguratsua da. Urtia, astu intzait jartzia. Igual hemen gure buruak inet tapatu, ingo dato hau, ez? Bila zeireun da berrogeita mazazpila, nahi zuzen. Espainiako erregia ikusten du, ba, kontrabando hori ezin dula mugatu, ezin dula egitatu. Hain da boteretzua, alako indarra hartu du, guen gainea holandarrak eta espainiarrak ez daude gerran, eta orduan sekulako garapena dauka zea horrek, kontrabando horrek. Eta orduan, ze irten bide topatzen du erregia? Ba, bueno, ba, ematen ditu nola baiteko, kontrabandoko produktuak erosteko baimena. Benetan, baita ere, gure ikuspuntutik, ba oso bitxilla, eh? Ba ez dakit, ba, narkotrafikante batei, ba, esatez aile bitu, zuk ordaindu zure irabazien ehuneko hamarra, eta nahi dezun kokaina guztia ekarri dezakezu, lase geharria. Orduan, ba, hori da egiten dana, eta erregiak ematen ditu nola baiteko, patente batzuek, edo paimen batzuek, kontrabandoko produktuak Europan erosteko. Bueno, ba, 1657an, Espainia osoan, emantzian, baimen horiek guztitatik, ehuneko 1677, Donostian zeuden merkatariei emantzitzen. Hortik atea kontu bat, eta hau tapadera da. Hau da azkenean tapadera bat, Bueno, ehuneko 1677 horrek suposatzen zuen dirutza, zan, 22 milioi, 186.381 zilarrezko herrian. Hau da, herrian horien guztidean atzerrira bidaltzeko baimena daukate merkatari horiek, kontrabandoko produktuak bueltan ekartzen. Horrean, konturak zain beste, negozio honek ze suposatzen du, negozio honek suposatzen duen azkenean da, imperioaren sostendua. Imperio hori mantendu inber da, bai, zilarra ezin da jan, zilarra asko bale jodu, baina zilarra beha inezin dia txasun zilarra beraiki, ez da egurrezkoa, ez da jatekoa, ez da zilarra da erosteko, eta imperio hori mantentzeko berdian gauzak erosteko, ba, azkenian, estatuak, koroak, ba, jo berdu, bain zuzen, erregearen kontrabandista horien gana. Eta diaurrego pausua, hain zuzen urteoetan, berrogeita margaren amarka da, 1700 berrogeita mar, berrogeita magos, berrogeita mazazpi, 1700 irurogoi, hau da, amazpi garen mendeko, ba, erdialdeko amarka da horietan, gertatuko den azken pausua, hain zuzen izangoa, ba, Gipuzkoatik, hasiko diala, Sevillatik pasagabe, zuzenian, Indiakin, merkataritza. Hau da, badakizute, monopolio bat zegoela, badakizute, merkataritza guztia, Sevilla, dago, Kadizen, fiskalizatu bertzala, han ordaindu bertzian zergak, eta horrez kanpo, hasiko dira, zuzenean, itxasuzia bialtzen, ba, adibidez, bialtzen dituzte Venezuelara asko bialtzen dituzte, eta beste pila bat, bialduko dituzte, hain zuzen, izenak behar dion bezala, ba... La Plata, ez? Almarra, al Rio de la Plata, hau da. Buenos Aires, ya. Bueno, bide horret, bide alternatibo horret, Indietako karreratik, Indietako itxasbidetik, aparte, iten dan, bide horret, izugarrizko indarratuko dut, eta, bueno, gaur gunean guenean toponimian, angiatzen da, ba, zilarra, ba, Potosibigan, ba, bideratzen dute Tukumango bidetikan barrena, Kordobatikan barrena, bideratzen dute Buenos Airesean, eta hor, itxasoratzen dute, itxasuntzitan, eta itxasuntzi horiek baitare joku bikoitza egiten dute. Zergatik, ba, arazoik ez dala egongo ikusten badute, legez kanpo egiten dute bide hori. Arazoik ikusten badute, nola baiteko arazoik ikusten badute, badituzte behen agentian, bai kortian,
eta bai Kadizen. Eta arazoa sortzen da momentuan, horiek sobornatzen dituzte bertako agintariak eta lortzen dituzte baimena. Itxasuntzio ditzako baimena. Esaten dute, ez, itxasuntzionek ordaindu zituen baimenak eta registrua, itxasuntzio registro, hau da, itxasuntzioa punta registratu egiten zuten, eta registratu ondoren barruan zeukanaren araberako zerrega ordaintzen zan, bueno, ba, registro hori nola bai egiten dute. Eta orduan, ba, ni pleitotan topatu dituten denuntziatutako kasuetan, hau da, denuntziatu, ba, gano bate denuntziat egiten du, hala guntzen zuzitza, o arazon bat gertatzen da, eta harrapatu egiten dituzte, ba, edo, bueno, batzen datu zehazak, baina gehiago bat, bueno, ba, penari gara egiten dituzte. Lortzen dute, ba, estatua eskua ez sartzia. Lortzen dute, ba, aurre egitea. Ba, ja bukatzean ikua. Kontrabando, ez kontrabando, bueno, mundu hone guztiak, bitartikaretzaren mundu hone guztiak, benetan izugarrizko eragina izango du Gipuzkoako itxas ekonomiari dago, kionez, eta batez ere, bueno, batez ere, eta baita ere, etorkizunean izango zun bilakaerari dago, kionez. Hori da aurreneko ondorioa, aldarrikatu nahi duten aurreneko ondorioa. Askotan entzun ditugu Donostiko kontsulatua, askotan entzun dugu Caracasko konpainia, eta bar. Bueno, Donostiko kontsulatua hain zuzen sortzen da, gare hortan sortzen da, batez ere, hain zuzen Amerika eta Gipuzko artean, hor, merkataritzan dabiltzan, legezkanpo merkataritzan dabiltzan, itxasontzi horiek izan dezaketen edozein arazo legal Donostian bertan konpontzeko. Hau da, sortzen dute autoridade juridizional bat, arazo horiek konponduko ditunak. Zergatikan, ba, denuntzi gehienak eta arazo gehienak normalian etzialako izaten kanpoko denuntziak. Izaten zian askotan, itxasontzian barruan sortutako kapitana muturtu zala marinel batekin, da horren marinel horrega bai, ba, denuntziatu ingo diapa, eta olako iztilu. Horren, iztilu horiek ebitatzeko sortzen da batez ere Caracasko konpainia. Eta iztiluen euneko laro gehiago, laro gitamarra, izaten zan aseguruen inguruan. Zenbat, hau da, merkatariek aseguratu egiten zituzten beren bidai horiek eta aseguruan inguruan sortzen zian istiluak eta horiek azkenian ekartzen zuten denuntzia. Eta egunen batean denbora balin badakazute, hartu zazute konsulatuko sorrerako ordenantzak, begiratu itzazute, eta ikusiko dezute, ba, euneko laro gehia, ordenantza horien euneko laro gehia, ba, itxas aseguruei buruzko legedi bat da. Apenas ez du hitz egiten merkataritzari buruz, eta itxasoko kontuei buruz, eta dana da aseguruei buruz. Egun batean hartu eta errez ikusiko dezute, publikatuta daude. Hain zuzen, bide horiek, merkataritza bide horiek, esarreta dauden merkataritza bide horiek, legez kanpoko merkataritza bide horiek, iritsiko da momentu bat, baitare, erregiak legalizatu inbiarko ditula. Hain da, oikua eta hain da indartzua, azkenean, Caracasko konpainiak, egingo duna da, azkenean, lehen legez kanpo egiten zana, guain legezin. Hoxe, eta ez gara, gero sartuko hortan, baino hori garbila da. Beste digan, beste ondorio bat, nik uste horrek usit duz dezifra batzuek, hogeita mabin milioi, eta bar, eta itatu ditugu gauzatxo batzuek, nik uste gai hau, benetan, oso egokila dela, Gipuzkoako itxas ekonomiak, itxas ekonomia horrek batetik Gipuzkoan zuen, garrantziaz jabetzeko, eta baitare Gipuzkoako itxas ekonomiak mundu mailan zuen garrantziaz jabetzeko. Azkenean, hemen iten zen itxas ekonomia hori etzan, bertako lau marinel da arrantzaleen kontu bat, hortxe historia lokal, hemen munduko ekonomia
dabil dantzan, Gipuzkoako portuetan, eta hor daude, ba, tira-bira hori guztiak, batea eta bestea, eta bueno, hori guztiak da garatzen gure portuetan, eta baitare, bueno, ba, askotan iruditzegu, o entzun izan du deu, ba, bueno, ba, Gipuzkoa, tabar, eta garai hortan, ba, ez dakit, ba, nola baiteko lurralde ruralizatu bat, edo mentzala, eta bai, 17. mendeko krisiarekin, eta ba, hor hartuaren edapena, eta bar gertatu zala, eta olako ruralizazio prozesu bat, eta eman zala, eta bar, eta dudik ez da, ba, hori gertatu zala, da, hartua sartu zala, eta basarrien edapena, eta hori guztia. Baina, bueno, 32 milioi herrialekin, ba, nik usteet garai hartan, bueno, ba, hartua ez... Bai, talo asko inzitezken. Hortuan, ba, hortikan kontu bagatea azkenean itxas ekonomia horrek ze pixua zagan. Eta baitare, ja, bukatzeko, da, pixikatola, ez dakik jo galdera egiteko gogoik angatuko zaizuen, no ez? Baina, bueno, pixikatola bastarrak berotzeko, o nahi bali maizute, ba, nik usteet benetan kontrabanduan gai hau oso interesgarria dela estatu absolutistaren neurria ikusteko. Askotan, 17. mendeko, 18. mendeko historia irakurtzen deunean, beti irakurtzen deu, el estado absolutista, el estado absoluto, garai hortan nola sortzen nahi den estatu absolutua, nola Luisa Hamalaugarrenak, batez ere Luisa Hamalaugarrena, ba da, nola bet absolutismo horren, ba, ispinua edo adibiderik izanguratzuena, ba, nola, jo, ba, estatuaren batasuna eta legen bateratzia eta mugak istia eta kontu hori guztiak irakurtzen ditugu egin zituztela 17. mendian eta noski joeten bagea ba, gure hau bueno gu handigain urruti ez daun Frantzira joeten bagea o Parisa joeten bagea ba han gu handigan Luisa Hamalaugarrena jartzen dute ba bueno ba Frantziaren ba aitatako bat, ez? Bezela Luisa Hamalaugarrena ba han badakigu erregiai buruak moztu zizkiotela, baina, bueno, Luisa Hamalaugarrena guendikan eroe nazional bat da Frantziaren artian, ez? Bat da, nola baita, Frantzia hori eraiki zuen errege hori. Eta, bueno, hori guztia, ez? Da, irakurtzen dugu eta irakurtzen ditugu eta idazten ditugu, baina historialare llegolako gauzak. Baina, konturatzen bagea, bai egila da, estatu absolutua horrei da sortzen, baina bestetik han ikuste dugu, kontrabanduarekin ikusi dugu, errege hau, azkenian, ba, holandesekin gertatzen den bezala, ba, Espainiaren zinarraren biharrian zegola, Versailles ere egitzeko, bere ejertzituak eukitzeko, bere estatu hori ere egitzeko, bere legedi hori egiteko, eta bar, ba, azkenian, ba, dirua zein edaka, ba, etzaiak, eta nolekarri behar da etzaian dirua, gerra nahi balin bagea, ba, igual bitartekari batzuek berko ditugu, ba, hor lapur dindaba dabe batzuek, hola izkuntza raro bat itzaiteuenak, eta beste aldekuan tankerako adianak, eta bueno, hori egin konponduko geha. Eta bueno, ba, errege honek, Luisa Hamalaugarrenak egin zuzen, guen buruzein, baina nik usteet, hiru konbersa, tratatu, sinatu zitula, bere errege aldean zehar. Aurrenekua ikusi deu, 1603, ez, lau, 1643, aurrenekua, eta 17. mende, 2. erdialde hortan, Espainia eta Frantziak elkarren kontra izango dituzten gerra bakoitzero sinatuko dute tratatu horietako bat. Alkarrekin merkataritzen jarduteko. Legez nola ezin danin, ba nola baiteko tratatu horiek sinatzen dituzte, eta hortxe legez, erdi, legez kanpo, eta bar, ba, horrela mantentzen dira. Eta bueno, nik usteet, benetan interesantia dela, ba, pixka reflexio hori itia, ba, gaur egunean guen diken enpeinatzen gehalako estatuen historia egitia, iten enpeinatzen geha, ez? Eta, bueno, ba, errealidade bada hor dago, baina badago beste realidade bat, hori bezain boteretsua, eta agilean estatu horiek baino boteretsua guha, estatu horiek mantentzen dituna, diala harreman sare hauek, diala merkataritza interes hauek, mundu guztian edatuta daudenak, eta azkenian, horien arabera egiten dute dantza orduko estatuak. Eta sinistez paiazue, gaur eguneko kontuak irakurri periodikoan, eta nik uste, hortik handi guazela gauza gaur egunean. Eta bueno, ba, beste gabe, eskarrik asko zuen arretagatik, eta nahi badezute, ba,
galderarik o zeozen nahi bezute, ba, zuen zein dago. Galderaren bat edo, baldin makazute edo, ez da egite, bai, bota. Atzerriko, kontsulatuak, bueno, garai hortan daude bi. Bilbokua sortuko da 16. mendea ziren, 1514 uste dela, ez gogatzen guen. 1500... Hasieran, bai. Betzi uste, ez? Bai, 16. mendea ziren, sortuko da, amaikian, hori da. Sortuko da Bilboko kontsulatua, eta handikan, ba, hori, 150 urte berandu, asko ze berandu, sortuko da Donostikoa. Geo, Gasteizen ere saiatu zian. Bai, 18. mendean daude baitare saiakerak eta gero dago Baionakoa. Baitare. Bai. Azkenian konturatzen bazea hiri nagusiak nolabait burruka hau ikusi deuna baitare gero lurralde bakoitzan barruan badago baitare herri bakoitzen arteko burruka bat merkataritzaren bitartekaritza hori herrian pinatzeko. Hau da Donostiara gondarre bitaran kontra eta getearan kontra, eta ondarrebitik egiten dana ez da Donostitik egiten, eta orduan, ba, bueno, ba, ze hauek, nola baiteko erraminta legal hauek erabiliko dira baitare, nola bait, ba, merkataritza hori, merkataritzaren bitartekaritza hori konzentratzeko. Adiez, ondarrebiko Marin Eleno Itxasgizonen kofradilak, San Pedroren kofradilak, oso kuriosua da, ba, zergatikan, ba, konsulatu izenik etzeukan, baina bai jurisdikzioa zun. Hau da, auziperatzeko gaitasuna zeukan. Azkenean, konsulatu bat, zer da? Da, auzitegi bat, merkataritza auzitegi bat, eta da, merkatarien kofradia bat, elkarte bat, ez? Bueno, ba, Hondarribiko zeak, kofradiak basun almen hori, eta gainea saiatuko dira 16. mendea maiera inguruan, 1576 inguruan, idazten dituzte olako ordenantza berriak, eta saiatuko dira erregiak baimendu dezala ordenantza berri horiek, eta ez dute lortuko. Eta hor, adibidez, barruko agintariei, kofradien barruko agintariei, maiordomo eta olako izenak deitu biharrian, hasiko dira deitzen konsul. Konsul, inozake, eta olako izenak. Hau da, nola bait, zaiatzen dira baitare, ba, konsulatu moduko bat sortzen. Zergatik, ba, benetan, ba, horrek indarra ematen dira telako. Bai. Bai. Hondarribikoa, bai. Hondarribikoa, bai. Hori da. Eta nik uste, orain dik biziri dago. Bai, bai, biziri dago. Nik uste, Gipuzkoako erakunderik zarrena. Zarrena. 14. mendekoa da. Bai, bai. Ordan, 14. mendetikan aurrea, baka, urtiak aurrea junala, ba, lege berriak, eta bar, gehikuntza berriak, ordenantza berriak pinatzen juntzan, eta hori, eta baseukan, auziperatzeko gaitasuna, erdiaruan, bai, muga batzuekin, ze gertatzen da, muga horiek zian, esaten zuten, bueno, bertako juezak, edo maiordomuak, o konsulak, auziperatu ditzakela kopuru bateainoko gatazkak. Hau da, adibidez, 100.000 pesta arteko demandetan, juzgatu dezake, 100.000 pestatik gorakoetan, ez, pesetak, ez, marabediz, ez, ba, nes guatzen guen, zenbadan, ba, adibidez, ba, igual, 5.000 marabedi arteko kasoetan, juzgatu dezake, hortik gorakoetan, ba, beste tribunal batzuta jun behar da, orduan, bazitun bere mugak. Eta saiatuko dira nolabai muga horiek gainditzen, ez? Ba, nolabai, ba, ben egoera, ba, hobeagotzeko. Gainera, kopuru horiek, erdiaruan, zarretako kopuru horiek, ba, kago, 16. mendean, ja, parregarriak zian, ez? Ba, hori, kopuru hori zehaztu zanean, ba, igual, ba, bueno, zerbait izango zan, baina, geho, 1576 zelan, ba, ez errez, eta orduan, ba, bueno, pixkat, hor mugak eta horrekin, aurkituko dira. Hori gertatuko Donostian bertan ebai, Santa Catalina kofradia, dala nolabait kontsulatuan aurrekaria, Santa Catalina kofradia 15. mende bukaeran sortuko da, bueno, sortuko da, arautuko da, lehenotik bazan, baina orduan arautuko da, eta orduan lortuko du
araudi berri bat, eta hor onartuko zaio baitare auziperatzeko gaitasuna, baino baitare muga horrekin. Ba, kopuru bate arteainoko kasuetan auziperatzeko muga horrekin. Amazazpigarren mendian, ez da gai kontrabanduan kasuak eta seguruen kasuak eta juzgatzeko motx gehatzen da. Eta bueno, hori izango da baitare beste arrazoitako bat, konsulatua sortzeko. Hain zuzen, Santa Katarinako kofradia beak sortuko du konsulatua, kofradia hori ez da desagertuko, aurrerantzian portuaren kudeaketaz antolatuko arduratuko zan, baino nola baiteko konsulatuaren apendize moduko bat izanaz. Haiek ez zuten behar entitate finanzieron bat edo kontua zer egemate zituen, zaren horren atzetik kontuak eman berko ziren. Bai, horrek azkenean biltzen zituen plaza bateko, da leku bateko merkatari garrantzitsuenak, komerziantez alpor maior, zango nio gau da, ez dendariak, ez txikika saltzen dutena, baizik handa haundika saltzen dutenak, hau da, nazioarteko merkataritzan da biltzanak. Bai bertakoak eta bai atzerritarrak bertakotutakoak. Zer, atzerritarrazko ingo dia bertako alabagin ezkondu eta bertan hauzo tartuko dia. Eta, bueno, horiek izango dia, nolabait, konsulatu hori osatzen dutenak eta sustengu ekonomiko hori azkenian da bakoitzak aportatzen duna, bakoitzak suposatzen duna. Ni galdera bat, dakat, kuriosidadez, demo guztian itxas ekonomiari buruz aige hitz egiten, eta deigarria intzait, adibidez, ikai patutako eta orkestutako kompainia hoien artean, asaltzen da Lizarrako pertsonai bat, Naparra. Orduan ez da, deigarria egiten zaitez, itxas ekonomian barneko pertsonai bat egotia, zein dugor, arrazoia edo zein duke harremana barnekoen eta edo behar bada gure kontzeptua pixkat okerra da, ez? Itxasoari hitz egiten dugunean beti kosta etortzen zaigu burura, ez? Baina behar bada ez da zuzena hori. Bai, azkenian, ala da, azkenian kapitala, gauza hauek antolatzeko bertzan kapitala, kapital guztia ez egon Donostian. Hau da, itxasontzi horiek armatzeko, itxasontzi horiek prestatzeko bertzan dirutza, Donostiko merkatari jartzen zuten, baino baitare beste lurralde batzutakoak. Esan dugu azkenian, merkataritza sariak antolatuta daudela, ez? Ameriketan esan dugu bezala, merkataritza sariak edatuta daudela, barne aldian berdin. Hau da, kostaldeko merkatari horiek, bai Gasteizko, bai Iruñako, bai Burgosko, bai Segoviako merkatari egin harremanak dituzte, harreman estuak dituzte, eta azkenian harreman horietan bateti bestea ez dira bakarrikan merkataritza gaiak juten. Diruare bai, pertsonak ebai. Pertsonak, esango nioke gara hartan, empresarialez karrera nola egiten zuten. Egiten zuten, mutiko gaztiak, negoziotarako gogua eta gaitasuna zula ikusten bat zuten, hartu eta bialtzen zuten Sevillako osabaren etxea edo Limako osabaren etxea, eta anazten zan faktore lan egiten, bitartekari lan egiten, bere osaba, bere aitantzako, eta berda, nolabait negozio horietan ikasten. Eta negozio horiek azkenian behak oinordekotu zituzte, behazian oinorde, horiek guztetan oinorde behazian, ez? Eta azkenian, sare horietan ohikoa da baitare, barne aldeko merkatari horien semiak, sare hauetan sartuta, Sevillan eta bar, kolokatzia edo Indietako portuetan. Eta hau adibidez, Estenako Lizarrako hau, Gebara, Ladron de Gebara, bai, holako merkatari hauetako da, azkenian dago oso ustartua hemen kostaldeko ontzigilea hundilegin eta bar, baina bera Sevillan bizi da, eta Sevillatik egiten ditu merkataritza harreman haue guztiak.
Eta adibidez, beste momentu batean azaldu dira baita ere Gasteizko merkatariak nola dirua jartzen duten merkataritzan aritzeko, baino ternuara joeten dian itsasontzitan dare, ba beak parte hartzen dute. Eta ez bakarrik Gasteizkoak, adibidez Burgosko eta Segoviako ikusi dugu barrutikan ze ekartzen dan, ez? Artilea, bueno, artilearen merkateuratzea hoiek zuten monopolizatua nolabait, Burgosko eta Segoviako. Lehendabizi Burgoskoak eta gero Segoviakoak. Eta adibidez Segovia hitz egiten nahi gea. Eta goatzen zehazte Holandatik zer ekartzen zuten, ez? Kobria. Bueno, ba, kobre hori guztit ja, hauek sartzen dutena, dena Segoviako txampon fabrikara eramateko materiala da. Orduan, sare horietan funtzionatzen du, merkatal sare horietan funtzionatzen du guztiak. Bai legez egiten dena, bai legez kanpo egiten dena, bai erregiantzako egiten dena, bai norbearentzako egiten dena. Bai. Orduan, klaro, egite esan da, eta ba, igual pixat zure galdera horretik antzik joan, gu gaur egunean itxas ekonomiaz pentsatzen deunean, ba, pentsatzen deu pasaiaz, pentsatzen deu getariaz, pentsatzen deu, ba, bueno, ba, kostaldeko herriaz, eta azpeiti bat ez egu iruditzen. Ba, itxas ekonomiakin harremanik daukanik, o zer ikusi daukanik, o bergara batek, o abar, ez? Baina gara hartan, ben ekonomia guzti ja, hain zuzen itxas ekonomia hortan oinarrituta da. Beti esan dugu, ba, bueno, Burnilla zala, Burnilloko izpena zala, ba, Gipuzkoako ekonomiaren zutarritako bat, eta alazan, ba, bueno, ba, azkenean Gipuzkoak bitartekaritza lan horiez gain basakan bere ekoizpen propio bat, hau da, zuzenian merkaturatu zezaken produktu bat, eta horrek, ba, benetan, ba, bueno, beren merkatari horien egoera ba, indartu iten du, baina kontuan euki behar dugu, Burdin hori, bai, satitxo bat bialtzen zen barnealdea, penintzula barnealdea, baina beste guztia itxasoz esportatzen zala, bai Ameriketara eta bai Europa iparraldea. Orduan, benetan, ekonomia guztia, ekonomia industrial guztia, ekonomia merkatal ekonomia guztia, batez ere bigarrengo eta hirugarrengo sektore horiek, daude erabat itxas jarduerakin lotuta. Eta, bueno, ez gehasiko baitare, aurreneko sektoria zitzeiten, ze itxasontzi horietan juten zianak bazarretarrazian, gaur eguneko bereizketa hori, ofizioen arteko bereizketa hori etzan existitzen, ontzi giniak bazarri jabiazian, eta nik adibidez kasua minatu ditut, ba, erregiak kontratatu nahi du usurbilen galeoiak eraikitzeko zea bat, ontzi gine famatu bat, naiz guatzen guain zintan, eta esate jo, bueno, debera uste empezara konstruir los galeones, ez dakize fetxetan. Eta beak erantzuten du esanaz, ba, ezingo dula, ba, fetxa horietan hain zuzen, bea gari usta iten nahi dela bere itxian. Orduan, ba, eta da, ontzi gine handietako bat, eta ahi da, ba, gari ja mozten, eta ba, nik guen, gari ja. Eta ba, gari kontua bukatzean, itzen gode, orduan, ofizioak ez daude markatuta, hor arrantzara eta barkuten dian milaka marinelloiek, ba, gehienak asko zeak dira, basarretarrak dira, eta bar, orduan, ba, benetan, gaineak ulertzeko, esan du Gipuzkoak zein dartzaukan, ez? Hori ulertzeko baitare eskala kontuan euki bihar dugu, eh? Donostiak 10.000 biztanle, onenian 10.000 biztanle zitun. Nola liteke, adibidez, 100.000 biztanle zitun, 7.000 batekin hortxe arpegia emana zibiltzia, edo ez dakizen bat 1.000 zitun Amsterdam batekin, edo 1.000.000 zitun Londres batekin, nola liteke? Nola liteke 10.000 launeko hiri bat, garguni hiri ez genuke konsideratuko, herri bat, ez? Edo zine herri, 10.000 launeko herriska bat, nola liteke, bueno, ez da Donostia bakarrik. Azkenian hor, Gipuzkoak, Bizkaiak, esan dugu badaukatela ben pertsonalidade juridikoa, legala, eta funtzionatzen dute ekonomiari dagokionez hiri bat bezala. Kanpoa begira, Funtzionatzen dute hiri bat bezala. Eta horrela da, benetako hiriak dira. Eskulanari dagokionez, kapitalari dagokionez, azpiegiturei dagokionez, legediari dagokionez, eta abar.
Bueno, ez dakitik aldera gehiago daude, ja, ja ordua dugu, ze hau itxi behar dute. Orduan besterik gabe, ba, eskertu zuen arreta, eta ba, konbokatzen zaituztegu urrengorako. Urrengo laugarrena izango da Estibaliz González Dios, eta gazteleraz izango da, eta hitz egingo digu Gipuzkoako komunitatei buruz. Komunidades de aldea en Gipuzkoa, izenburuko hitzaldi izango da. Ordura arte, mila esker.